Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongetorriak Urre eta Lur saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean haragizko behien sektorean inguruan solastuko gara, konkretuki ere Pireneika arrazaren inguruan, eta horretarako Álvaro Garderekin egonen gara. Berak eginen digu balorazio bat nola doan urtea eta pixka bat haragizko behien ustiategi bat nola ateratzen den aurrera. Eta ondotik, saioari amaiera emateko, badakizue gaur egunean izugarrizko garrantzia ematen zaiola eskoletan eta diren jangeletako menuei, pixka bat menu jasangarriak izan daitezela dute helburu, eta horren inguruan orain dela ia 4 urte hemengoak deitzen den proiektua jarri zuten martxan, Iruñako aurreskolatan, eta bertako ekoizle bat Mikel Altzoar dugu, Dutarimuno arrautz ekologikoak bertaratzen zituenak, berak baloratuko digu pixka bat hemengoak proiektuaren nondik norakoak, eta etorkizunean ze bide hartzeko itxura duen guzti honek. Saioaren hasieran esan dugun bezala, gaurko honetan, lehenbiziko atalean, haragizko behien inguruan solastuko gara eta konkretuki Pireneika arrazaren inguruan, eta gurekin Álvaro Garde dugu, badakizue bera eta bere familia betidandik haragizko behiekin lanean, Pireneika arrazarekin lanean, eta Álvaro, ikusten dugu ez, urte hasi zela pasatu direia bate batzuk, eta beste martxa batean, poliki-poliki udaberriari begira, eta ez dakit azken hilabete hauetan izan duen aldaketarekin, batipat lehen gaien prezio gorakada handi hori, konsumorako diren elikaiak garestitze hori, ez dakit zuen aldetikan sektorearen barruan nola bizitzari zareten, edo nola hasi duzu zuek urtia? Egia aurtengo urtia hasiera zaila izan da, iazkoa ere nahiko traketxe izan zen, ude txarri zen ginuen, kristoni dortia, eta hor sortatu zen bazka unitz ere akitu zirela. Orduen hor nitzailek ere zailtasunek bazkak hartzeko, eta negue alden bezala pasten. Zukaran bezala ere lehen gaien prezioak goitik handire baino erabat, gasoilak ere bai, eta nahiko zail. Egia da gure produktua ere aratxia gorakada ere izan duela saltzerako orduen, gaur egun bortz 30, bortz 50 gehiago inguru hortan dabile, eta aratze 3 kiloko batek inporta polit egiten du. Hala ere erran bezala pentsuen prezioak ere nabarmen gandire goiti. Orduen hor, denak bezala borroka batian. Negua ezakit nola duien, beti ere badakigu ez desiotxu goten zaretela zienda kanpora ateratzeko, baina horretarako nahiz eta eguraldi batzukonak izan, udaberri handikan kostatzen da pixka bat eguraldi hobetzea, bazka moitzea, eta horrek ere badu zer esan, pixka bat negua nola joaten den edo belageitara noiz ateri, pixka bat laguntzen du, behar bada barrenin bazkaia eskasatzen hasten delikan, arazoak ez. Bai, egeran udazkenean saiatzen gara ahalik eta gehien luzetzen behiak kanpoan edukitzen, eta udaberrien nahi zeten du ahalik eta abuduen atra. Aurten egerran neguen belaiak arron motel daude, horma batzuk ere indazkigu azken hilabeti unten, uria unitzik ez duin, orduen kanpoa oraingoz nahiko motel dago. Esperantza dugu orai egunoketako uriekin eta udaberri ere ate joka dugule ikusite, honek buelta eman eta bazka hastia. Gainera saneamentuak ere orain dire, helduen hastean arraioz lekaro zen, eta behin horiek inteia behiak prest dire kanpora atratzeko. Horeia denborak eta bazkak errein dute. Esperantza bada ez, aurten bazka ona eta asko lortzen denez, pixka bat abeltzaien sakelerako sumatzen bai da ez. Bai. Eta esperantza dugu urte tranquiltxagokoa izatea eta udaberrien
belaiak lehertziaz azkenean geldik egonta inbetze demoran, orai abonatu eta demora kontzematu, espero dugu benpin bazkakatra eta behiak libretu alizetia. Bai, Nafarroako Pireneika elkartean Aspinan zaudetenak, Pireneika arrazarekin lan egiten duzue, eta orokorki bertan dauden abeltzainak nola eramaten dute zein da aurrera, ze etekin atatzen diote, nola ustiatzen dute pixka bat Pireneika arraza? Lan iteko modu desberdina badaude Aspina barnean gaudenen artean ere badago jendia, Nafarroako Pirineotan bizirena edo Lizarra inguru hortan, boiek haunitz mendiekin lan iteute. Handia Urbas aldera botatzen duzte aziendak batzuk, hemen egia da baita ere haunitzek Erdiz eta Belateko komunaletara ere botatzen duztela. Betze batzu bagara berriz etxeko belaiekin pasten saiatzen garenak, eta maneju diferentia dire gero behi kopuruen arabera ere. Baina gu saiatzen gara haunitz aratzeak izendu eta aratze horiek arategietara edo kooperatiba de Bakuno eta Ternera de Navarrara saltzen. Eta bertze batzu berriz dediketzen dire igual espazio aldetik justuago daudenak edo bertze manejo bat dutenak txikiten, 5-6 hilabetetan aratze pasteroak tratantei saltzen. Bakoitzak hartzen du pixka bat bere martxa, eta azkenean hor dago Nafarroko aretzea, IGP-a, Ternera de Navarra ditzen dena, Pireneikak ere badu hor sartzen da fuerte ere IGP horretan, eta bai IGP-ak Nafarroko aretzea gehi, Pireneika arrazak laguntzen dute pixka bat salmentarako, ez? Bai, hor gainera iaz edo duela bi urte izanen du, Pireneika arrazak arrazoen sello bat 100% autoktono deitzen dena, eta badaude arategi batzuk, aratxe Pirinearra baldin bada, selloi eramaten dutenak, hau da ziurtatzen duena, aratxoi bertakoa dela, Pireneika arraza dela, eta hemen hazie dela. Orden bai, gaina Pireneika arraza, bertako arraza bat izanik, eta hori dela urte batzuk, desagertzea egontzena, bultzada bat mantzaio eta berriz ere rekuperatze alde hortan dago. Horai datu nahiko ona dire Pireneika buruen ara. Bai, zuen familian, zuen etxean, diversifikatzen duzu, ez bakarrik Pireneika arrazarekin lan egiten duzu, baizik eta ardilak ere badituzue, eta behar da ez, pixka bat batzutan alde batetik bestetik oreka bat hartuz. Bai, dudik gabe. Gustatzen zaizkigu, niri pertsonalki ardiak eraunitz gustatzen zaizkit. Orden bai saiatzen gara, biek uztartzen, behiak ere arras guztokatugu, gainera lehiaketetan hasi ginen hortan, saiatzen zara ja pixket arraza hobetzen, sartzen zara pike hortan edo ez dakit, hobetzen nahi hortan. Orduen bai, bi gauzak guztokak eta biekin borrokan. Bai, hobetzea Pireneika arrazaren barruan, ez dakit zer izaten da hobetzen dena, edo bakoitzak bereak nahi duen helbururi bilatzea, edo badire pixka bat irizpide batzuk orokorki garbia direna hobetzea. Bai, beti nahi izaten du. Pireneika bat hartu eta galdetzen behizun nolakoa den, nik uste ezaugarri nagusi buru edela. Pireneikak garai batean zituzten kuernosen lir erten den bezala bueltekin. Hoi da bilatzen dugune denek edo hoi da denek nahi dugune. Zail dago batzuten buru horiek lortzea eta hortxe gabiltze borrokan, zezena biletzen, alik eta gurutze oberenak iten buruek lortze aldera. Egia da baita ere azazkalak garbiek izatea, karakter razialak ere alik eta garbienak izatea, begin guru xuriek, adarrak garbi, hile beltzik ez, orden hori saiatzen gara biletzen, eta bertzaldetik dudik gabe kanalak ere bai. Hau da, parto errexak izen, eta gero aratzioek hiltzen direnean pisu honak izatea, zazkenean guretako diriturri hori da, aratziak saltzekin botatzen duten pisuen araberakoa, eta hori ere biletzen da orden denetai pixket. Hori da. Itxura eta gero rentabilidadea baita ere. Garbi azaldu duzu eta, saltzeko orduan zuen aretzeak, esan duzu ez, arategietara, hor dago kooperatiba, Nafarroko kooperatiba Bakuno deitzen den hori, eta bestetik ere, zuek etxean ere nahiak ez, badu hostelitzan aritzen da, badu ostatu jatetxea, eta hor ere beste irtenbide bada ez? Bai, gure aratxean 80 eranen nuke momentu enten, igual zerre gehi hor, anaian ostatuen konsumitzen da mendin, eta horrek ere azkenean lan iterakoan betzi ilusioa ematen datzu. Azkenean gu produktu hori saltzerakoan balore gehiago du, eta beretako ere eskaintzerakoan badakigu zer egin den produktu hori.
Orden guri nekazari bezala pertsonalki ere, indarra eta gogo gehiago ematen daku lanian nola segitzeko. Eta gero gelditzen zizkigun bertzaretxoiek, bertako arategietan Elizondon saltzen du. Orden gure aragi hemen inguruen gelditzen da. Bai, eta kalitatezko produktua ekoizteaz gain, hor ere beti ere beste diru sarrera bat izaten da Europatik heldu diren diru laguntzak, ez? Bai, ditxosozko pak. Pak diru laguntza, nahiko gai korapilatxua izaten da, behar handia da diru laguntza horrena, eta hor ere, pixka bat pak berri heldu dela, beti izaten da bui aldaketak izango direla, ez dakit zuen kasuan ongi biltzen zareten diru laguntzarekin, edo ze ikuspegi duzu diru laguntza hauen inguruan? Egia nik diru laguntzein aferoi ez du sobera kontrolatzen, amak eramaten du. Badakit orain aldaketak zerbait badagola, ganden hastian eta aintzinagore Elizondon bilerak izan dire honen inguruen informazioa emateko, baina argi dutena da, bai, beharrezko dire diru laguntzaik eta unitzei duritzen zaie zer nahi kobratzen dela eta ez dala. Hoi da, gu jasotzen dugun diru garbi bakarra erranen nuke. Baina afera gero eta gehiago aidire estutzen eta gero eta gehiago aizizkigu zailtzen. Eta nik uste hola segituz gero nekazaria unitz itotzeko arrisko ere bai badagola. Zerbait aitu duten ez orai komunaletan aldatzeko etorkizun batian giak atrabarko dire, behiek ezin izango tepastu ez dakizen denbora baino gehiago belai betian aldatu hartuzu gehiago, eta azkenean oide jendi itotzez. Azkenean behiak edo azien duguzek ez dire makinak ezuk ezin duzu kontrolatu belai hontan egonen direkiz demora, bertzi honten azkenean den aldakorra da, eritzen zaitzule, karri baizule, bat aldatu hartuzule, eta paperen aintzinean denak erreixi duritu. Orden horbei da sortzen diskordantzia bat abeltzainen eta lege horiek iten dituztenen artean, eta afera nahiko estutzen nahi de. Horai saneamentuan historia honekin ere bai baldintzak gero eta estuago dire haziendan nola iduki behar duzun, eta bai traba deixinte aizezkigu patzen goitik, eta ez dakit noiz arte aguantatzen halko diren historia hauek. Bai, menpekotasun handia da gaur egunen, ez? Europatik helduen diru laguntza hauetan. Bai. Eta beraiek dute giltza. Azkenean beraiek erten dute zer den behar duzune, zer den behar duzune, eta ez baduzu betetzen ez duzu diru laguntzei jasotzen orden. Bai. Aber. Baia distanteina partxoan sartzen gara, eta beti ere gero hilabeteak eguzkia ateratzekin, eguna guztatzekin, dirudi denbora horrendikan agudogo pasatzen dela, eta konturatzerako poliki-poliki jarriko garaia udari begira, gutxienez antolatzen udan edo udazken aldera ingo diren ekintzak, eta hor sartzen da beti ere Pireneika arrazako, ez? Lehiaketa enkante nazionala, ezakit, iaz zorionez, ospatu zena berriz ere normaltasun batean, eta ezakit dauneko, hartu emanen bat egin duzuen, edo udalaldetikan, edo pixkat elkartetikan, edo... Bai, ia dagoeneko zerbait mugitzen hasi izin dela pentsatze dut. Ni honiken ez naiz elkartu, baina iaz hau bukatuta gero balorazio eintzen eta ia datak patu ziren, asteburu berdine mantentzen da. Eta ja pentsatzu martxan izin dela urten egia da baita ere udalean aldaketa emanen dela, gurekin 8 urtez lanean egon den Juan Cruzek ez daki segituko duen edo ez, baina horrera aldaketak, baina esperantza dugu hemendik aintzin ere feriak bere hortan segitzea, ze ikusten da bai Elizondondako baztanendako eta abeltzainendako feri importantea dela. Bai, eta antolaketa aldetikan ongi antolatzen den feri bada, eta kanpotikan ere ezagit, inorrek beste herreren batek baduen horrelako nahia antolatzeko, elkarte berak ez, espinatikan badakigu ez, oso kontent daudela, egiten den antolaketarekin, den plazarekin, eta horrela jarraitzea alde guztietatik asmoa dela, ez? Bai, gure apostu Elizondo izan zen dudik gabe, probatu da Nafarroako herri diferentetan, baina bertzerrik ez duzte Elizondok dituen baliabideak. Hor, kanpotik tortzen den jende haunitz horrendako ostatuta jatetxeak, abeltzainendako hotelak eta loiteko tokiek, orduen, eta aparte Elizondoko plaza. Nik uste magikoa dela plazoi. Hor, arbolpian sortzen diren estampek ez dute prezioik. Eta gero bertzaldetik desfilitek ondoko laixoko plazoi hor dugu. Orduen ikuste apostu garbi dela. Bai, hor lehiaketa bertan aldaketa izan duzenez, desfilia egiten hasi zen egunetik, pixka bat biribildu zen asteburu, ez? Bai, moduntan behiak arratzen duzu jendean aintzinera, jende irazaltzen duzu zer den puntuatzen dena eta zer ez, azkenean haunitzetan
igual gero emaitzak usten direnean jendeak ez du entenditzen zetaz behi hau saritu izten den eta bertze hau ez. Eta aldiz plazan justifikatzen duzuleik zein den zuk hartutako erabaki eta zein ordenetan jarrituzun, hor azkenean erabaki hori argumentatzen duzu eta justifikatzen duzu eta jendeak ikusten du zertaz ez. Gero jendeak konforme gelditu daiteke edo ez, baina benpin epaile bezala sentsazio honakin gelditzen zara eta zure lana argumentatu eta justifikatu. Nik adibidez iaz sentsazio izanen. Hori da, zuk azkenean, zuri tokatu zaizu alde hortatik ere lan egitea, eta baloratu behar den lana, ez dela lan erreza, eta baten bat izan behar du beti ere ez, lehiaketa batek aurrera jarraitzeko, lehiaketa bat izateko, epailerik gabe ez da lehiaketarik ez. Ez, baina nik pertsonalki esperientzia arras positiboa izan, errepikatzeko modukoa. Bai, bertze epaileekin arras ongi hartu nuen, iritzi nahiko berdin egin nuen, kriterioa ere bai, eta hor, argi baldin baduzu zein den kriterioa, argi baldin baduzu zer den baloratu behar duzune, eta hori mantentzen baldin badizu pixket hasieratik bukaera arte, ez da erresa denean mantentzea, ze igual sail bat okatzen altzaitzu, ezaugarri diferentekin, orden hor zerbait aldatu baizu. Baina gauza kontzientzia zinez gero, eta kriterioi mantenduz, azkenean jendeak ulertzen du erabaki. Eta nik pertsonalki esperientzi positibo bezala baloratzen dut. Bai, eta gero Elizondoko lehiaketa ondotikan baldu dire beste lehiaketa batzuk, adibidez Gernikakoa oso famatua dena, zuek ere askotan parte hartu izan duzuena, orokorki aldaketa asko izaten da, ez dakit epaitzeko modutik hazin da antzeko izanen da, edo... Ez, iaz adibidez gutxi gora bera berdintxi izan zen, egia da han igual agertzen direla beltzain batzuk hemen ez direnak, torri. Orden, klaro, hor aldatzen altzaitzu, orden han gainere 3 sari dire, sailak ere aldatzen dire, han sail gehiago daude, orden zatitzen, hemen 6 hilabeteko tarte baldin badan igual 3koa da, orden bai hor aldaketak maten aldirela, baina sarituek nik uste azien da berdintxoak izaten diren bai batean eta bai bertzean. Bai, eta hor bai ikusten da nola ari denez Pireneik arraza genetikoki hobetzen eta zen maila hartzen ari denez, hori da erakusleku hoberena hori da ez. Bai, hor ikusten diren behiak ederrak izaten dire, eta nik uste erran eruke denak, hor egoten diren gehienak, denek eduki nahiko genituzkenak izin zirela gure etxetan. Bai, bakarrik ez da errez ez, horra eta hazienda eramateko ere prestatu behar da, hazienda hona izateaz gain prestatu behar da, eta urten udazkenean gauzak ziren bezala ez, hazienda prestatzeko, sakelitik sosa deribatzen honitz, eta hor sumatu zen behar badere ez. Bai, eta urten plazarara ziren abeltzainek meritu handi izan zuten. Hoi azpimarratu ginen eta hori azpimarratzut, meritu eta esfortzu handi izan dela. Alde batetik, ekonomikoki, diru haunitz gastatu behar da behiak plazararatzeko. Behi bet ezin duzu belaitik atra eta plazara eraman, ze bi haramuneko sardina bezala sartzen dire. Eta gero bertzaldetik, 2 urte egon gara ere bai lehiaketik gabe, 2 urte hazienda domatu gabe. Eta hori bada haziendalde majua sailetan sartu barreko, orden horiek domatzen ere lan handi egin da. Orden esfortzu handi aintzineko urte honetan. Bai. Oso ongi Alvaro, luzaro ongo ginen solasean, baina beste baterako ere utziko dugu, eta eskertu beti ere zure borondate ona, azalpenak emateko, eta segi ezazula ez, orain arte bezala Pireneik arrazarekin lanean, eta beti ere bertako paraje, baserri eta lehen sektore hau indartua jarraitzen. Eskerrik asko. Saiatuko gara, esker mile zuei. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro 0, ekoizpen arduratsuko esnea. Mikel Altzoartekin gaude oraingoan, badakizue bera, lehen sektorean buru belarri lanean aritzen dela, azken urteko adreia honetan dutari imuno arrautze ekologikoak ekoizten ditu, eta badakigu Mikel bertako produktuak baloratzen ditugula herri txiki hauetan noski, eta Iruña eta Iruña herrian ere garbi dago ere, eta horren inguruan egin nizuke pixu bat aipatu hemengoak ez, badakigu Iruñan bertako haur eskolek orain dela konkretuki 4 urte edo ez, aurrera eraman zutela, hemengoa deitzen den proiektua, non nahi zuten batipat, beraien jangeletako menuak jasangarriak izan daitezela, bertako produktuak erabiliaz ez, zuk dutarimuno arraultzeak
arrautze ekologikoak mendu horietan izan du dire ere, eta ezagite pixka bat zuk ibilbidea ezagutzen duzu, eta ezagite hemendik goiti ze bide hartuko duen proiektu horrek. Bueno, ekoizpenean ari garenetik eta salmenta zuzena egiten dugun unetik, beti badira urte batzuk hurbil saltzeko lan bat egiten nahi dena, alden hurbilen ekoizpena, ekoizlea eta kontsumitzaile alden hurbilen lotzeko, eta horre beti adar bat izan da jantegi publikoak, ez? Eta jantegi publikoetan daude eskolak, daude zaharretxeak edo daude holako jantoki kolektiboak, ez? Baina horre sartu alizateko ekoizle bakarrak bere kabuz ezin du, bere gisa ezin du, berak bere ekoizpena eskaintzen aldu, baina holako toki batean ezin du sartu bakarrik alde batetik normalean jantoki publikoan menu oso bat eskaini behar delako, ze ikasturte batek irauten duen bitartean edo urte osoan bertze kasu batzuetan, ez? Orduan, hola landu zen Europatik bazagon ere bai linea bat hori babesten zuena, eta Nafarroaren kasuan sartu ziren entidade batzuk horri forma emateko, ez? Nola egiten alginuen eskaintza bat aman komunian jarri ekoizle desberdinek, eta hor sartu ziren Intia bera, CEPAen, Konseju Ekologikoa, eta ENE sindikatoa, ez? Eta proiektu bat egin zen, horrek ekarri zuen ekoaldearen sorrera, ez? Ekoaldek egin zezan lan hori, ez? Bitartekari lan hori olako tokietara iristeko, ailegatzeko. Eta, baditu ja ekoaldek lanean urte batzuk, eta lehenbiziko esperientzia hola kontrastagarriena izan da Iruñeko udaleko haurreskoletan. Horre sartu ginen, eta ekoizle batzuk aritu gara lanean, 11 eskoletan, gauzatu da proiektua. Aitzineko legegintzaldian sortu zen, eta orain berriz ailegatzen da berritzeko kontratazio bidez egiten da, eta udalak pliego berriak egin ditu kontratu berria egiteko, ez? Gurea ahortu delarik. Zer gertatzen da, ez zaiola udal honi, ez zaiola ikusi apostorik egiten duen bertako ekoizlekin eta bertako produktu ekologikoekin, ekoizle txikiekin eta produktu ekologikoekin lan egiteko. Orduan, aitzineko aldian izan genuen aukera ofertatzeko baitare ekoizle txikiek sartzeko, baina orain eskatzen diren baldintzak bakarrikan enpresa handiek betetzen dituzte. Orduan, ekoaldere aurkeztuko da, baina susmoa da pliegoak diren bezala eta kondizio teknikoak diren bezala bertze enpresa elikagai eskaintzen dituzten enpresa handiagoko batzuk, aitzinetik ari direnak lanean jantoki publikoetan eta holako jantoki kolektiboetan puntu gehiago aterako dituzten kontratazio honetan, eta pentsatzen dugu gure horniketa martxoaren 30ean akitzen aldela. Orduan erran daiteke, alde batetik gainera erran behar da, justu tokatu dela inflazio goreneko urteak izan dira. Orduan ekoizle guk sartu gara lehenagoko prezioekin, eta deno badakigu orain dela urte batzuetako prezioa, eta oraikoa elikagaiena, azkenean energia kateak sortzen duen prezioen igoera delakoz, elikagaietan ere aplikatu behar izaten dugu, derrigor denek ala denek, ez? Guk batez ere kostuak ikaragarri gandirelakoz goiti, eta prezioiek ez dituzte mugitu, eta kare ikusi dugu ez zutela bat ere borondaterik, entretenimiento politika bat eraman dute, ez dakute prezioa igo, baina gainera beren asmoa ez zen gurekin segitzea. Orduan, alde hortatik gaitzerdi, ez zakuten, bi gauza daude, gauza bat da txarragoa zuri ez erostea baino, eta da zuri erostea, baina ez ordaintzea. Hori okerrago da. Zeren uste duzu salbatua zarela eta itotzen ari zara. Bertze gisa badakizu itotzen ari zarela. Baina norbaitek erosten balin batzu
eta ez badatzu behar den prezioa ordaintzen, edo ez badatzu ordaintzen, makurrago zaude orainik, ez? Orduan, ikusiko du zer gertatzen den, baina pentsatzen dugu, iduritzen zaigu, Pirilietik goiti aurreskoletara ez dugula guk gehiago bertako produktua eta ekologikoa eramanen, eta bertze enpresa baten esku izanen dela horniketa hori. Bai, barkatu Mikel, hor bestaldetik dago aurreskolan dauden familiak, aurreskolako langileak, aurreskolako zuzendaritzak, eta hor hasiera batean alde guztietatik barras konten diredanak, eta beraien asmo izango zen proiektuarekin jarraitzea. Barrearen bestaldetik ikusita kontsumitzaile bezala edo bertako langile edo zuzendaritza aldetik. Hori garbi dago, ez? Beraien apostua edo horrekin jarraitzea izango zela, ez? Bai, hemengo proiektu hau, estadu guztian eredugarri bezala saltzen da, eta uste dut, estaduz kanpo ere, sari batzuk eman dizkiotela, izan behar duelakoz, izan beharko zuelakoz, jarraitzeko eredu bat, ez? Jarraitu beharreko eredu bat. Baina bertze alde batetik politikan dena posible baita, eta ez baita gauza politikan, garai hauetan eta gutiago, hain zuzen ere, ez talde, udalean dagoen talde nagusia, baizik izan du apoio ere bai, bertze talde batzuena, horren kontra joan dira, ez? Azkenean, hitzez denak abitzen da, zuk erten alduzu honen alde, bertze alde zarela, baina gero praktikan da egin behar duzuna. Jendea ez gara neurtzen erraten dugunagatik, baizik eta iten dugunagatik. Orduan, politikoak funtzionatu dute normalean erraten dutenagatik. Hartzen bali ditugu politiko guztien historia, hartu jozu hitza, zeren jaia seguru ez duela beteko. Eta erran dezakete edo zer gauza, baina gero ikusi behar da pleioak atratzen dutenean, edo baldintzak ateratzen direnean, benetan zeren alde diren. Eta kasu honetan, ez dut uste, kasu honetan baliatu dire, eta nik uste dut presa izan dutela ere, kasu honetan edo hauteskundiak heldu direlako zere bai, eta hauteskundiak baino lehenago lana egina utzi dutela kasu honetan. Bai, eta menu jasangarri horiek, zu ekoizle bezala, zu diozun bezala, azkenean kalitatezko gauzak, beraien prezioa badute, are gehiago izan duten materia prima lehengaiak izan duten gorakararekin, eta hori ikusi behar da ere, ez dela aski polita da bertako produktua konsumitzea jasangarria izatea menua, baina horrek badu koste bat, eta behar bada zenbait familia posible ez baldin badute, administrazioak edo ezak zeinek lagundu beharko luke ez. Bai, baina gaur eguneko hezkuntzan, hezkuntza integral batean, eta eskola hezitzailea, eta pixka bat saltzen nahi den gaur eguneko heziketaren kulturan, elikatzea, elikagaiak oinarri dira. Orduan, jakin behar du, jendarte honek jakin behar du nola elikatu nahi duen eta zerekin elikatu nahi duen. Zeren gainetik heldu diren modak heldu den bultzada teknologikoa eta heldu den bultzada industriala, ja ez da lurretik jateko diseinatua, ja diseinatua dago bertze gisa jateko. Orduan jendartearen eztabaida izan behar du, baina jendarte honetan ez dago eztabaidarik gaur egun. Ez dago benetako forurik, hau da, benetan agintea, agintzen dutenen kibelean dago, ez? Orduan, baina benetako eztabaida zer jan nahi dugun, nola jan nahi dugun eta nola bizi nahi dugun. Eta hori heldu den indarra janari guzti hau, janari teknologiko hau edo laborategietan diseinatzen orain ari diren bultzada, insektoekin ari diren bultzada horiek, eta horiek ez dira gugandik sortu. Horiek gainetik heldu diren inposizio batzuk dira, moda batzuk, bultzatzen direnak, finantziazio ematen dietenak, baina guk ez duguna eskatu. Orduan, hortan dago, guk zer jan nahi dugun, nola jan nahi dugun, eta lurrakin nola bizi nahi dugun, eta lurretik jan nahi dugun edo ez. Eta horrek ze ondorio dituen. Eta ze jendarte motan nahi dugun azkenean, ez? Orduan, elikagaiena da oinarrizko puntu heziketan, baina zer pasatzen da? Udalean edo politikan dauden horiek gaizki hezitako umeak direla.
Eta bukatzen joateko, Mikel, badakigu jantokietan edo jangeletan zinbestekoa dela, ahalik eta menu jasangarrienak izatea, eta hortik kanpore dozein jatetxetan, dozein sagardotegietan, badakigu orain txotx denboraldian bete-betean gaudela, badakigu zorionez baztanen sagardotegi bat badugula Larraldea ere, orain dela berriki eskuz aldatu dena, eta hor ere badakigu gu sagardoa eten dugulikan, nahi dugu bertako sagarrez eginiko sagardoa edan, eta sagardotegian jaten dugun jakiak, nahi dugu posible denean bertakoak izan, eta hor badakigu menuan hor sartzen dela ez. Aspalditik eran dugu, hemen baldintza horiek, pentsatzatu Euskal Herrian zenbat sagardotegi dauden, eta baldintza horiek betetzen dituztenak izaten dira normalean sagardotegi txikienak eta Nafarroakoak, Bizkaiakoak edo Arabakoak potentenak, badakizu txuleta horiek kanpotik heldu dira, edo eta arroltzen kasuan, lehenagoko ekoizlea zenak, arek hartzen zazkiten ere bai, eta orain berriek hartu dute, eta segitu behar dute baita ere apostu bera egiten, eta bertako ekoizpenakin, eta nik uste dut, hain zuzen ere, horrek gainbalorea ematen diola sagardotegiei berai, eta badula bertze erakargarritasun bat, ez? Erran nahi du, ez bakarrik bertako sagarrakin lan egin, alden gehiena bertako sagarrakin, sagarrondoak landatu, eta zaindu, baina gero menu guzia ere aldela hemengo ekoizlekin lan eginez eskaini, ez? Eta horrek gainbalore bat du, eta gehiago ordaindu behar bada, gehiago ordaindu behar da. Kasu honetan gainera uste dut ez dela gehiago ordaintzen, ez? Jaia prezio beretsuan ateratzen da, eta bertako ekonomia zaindu nahi balin badugu, bertan ekoitzi behar da. Eta lurra bizirik behar du, lurra ekoizpenean behar du. Gero eta gehiago dugu lurra uzten ari gara. Eta lurra uzten balin badugu, galtzen dugu elikatzeko burujabetza. Elikatzeko burujabetza galtzen balin badugu, janariak ekoizten dituztenen menpe gelditzen gara. Eta zein nahi dira lurrakin gelditzen gaur egun? Mundu mailan, korporazio handia gelditzen nahi dira lur eremu ikeragarriekin, ez? Kontinente guzietan. Orduan, guk lurra uzten badugu lantzetik, bertze kultura batez ekoizpenean, konsumoan eta nagusitzen balin bada, menpekotasuna da erabatekoa. Ongi, Mikel, garbi ditugu gauzak, nola diren, gauz horiek egi bihurtzen diren, eta azkenean bakoitzak bere esku dauena indezala horretarako, eta zuri, Mikel, uzten zaitugu oiategian, kanpoan, lanean, lanpetute biltzen zara beti, eta eskerrak eman beste behin, azalpen hauek emategatik. Ongi izan? Mil esker eta nahi duzen arte. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu, eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.